6 milioi eurotik gorako aurrekontua izango du Markina Xemenek 2023-rako. Euskaraldiarekin eta Euskararen egunarekin bat egin dute aurten ere hainbat herritarrek. Musikaz, umeentzako ekintzez eta kirol ekitaldiz beteta dator kultur agenda. Gabon giroan bete-betean sartu da Markina Xemen. €6 milioi pasatxoko aurrekontua onartu du Markina Xemengo udalak 2023-rako. Abenduaren 20ko osoko bilkuran EAJaren aldeko botoekin onartu da aurrekontu proposamena. EH Bildu abstenitu eginda. Herriko ondarea balioan jartzera, jasangarritasuna eta aurrezte energetikoa ahalbidetzera, merkataritza bultzatzera eta berdintasuna indartzera bideratuko dira inbertsio nagusienak. Nabarmentzekoak dira besteak beste, Alde Zaharra eraberritzeko proiektua eta ideia lehiaketa, hilerria birgaitzeko lanak, Bekomenta eskolako eguzki instalazio fotovoltaikoa eta merkataritza bultzatzeko ekintza desberdinak. Aurten ere hainbat aho bizi, belarri prest eta arigunek egin dute bat Markina Xemenen euskaraldiarekin. Euskararen egunarekin bat eginez, ekitaldia egin da udaletxe aurrean. Udal ordezkariek adierazpena irakurri dute eta Berakruz ikastolako eta Bekomenta eskolako ikasleek kantaldia eskaini dute. Gogoratu euskarak urtean egun batez, 365 egun behar dituela. Jendetza batu du kontzesioko bertso jaialdiak unifrontoian. Nerea Ibarzabal Salegi Markina Xemeindarra lehen aldiz sailkatu da Euskal Herriko bertsolari txapelketako final nagusira. Datozen asteetara begira ekintzez beteta dator kultur agenda. Arretxinagako ermitako kontzertu zikloak jarraipena izango du gaur Abiairukoaren emanaldiarekin. Urte berriarekin ere ez da ekintzarik faltako, besteak beste, umeen parkea izango da urtarrilaren 2tik 4, erregen kabalgata ospatuko da urtarrilaren 5ean, eta Zuhaitz Gurrutxagaren bakarrizketa izango dugu hilaren 7ean. Kirolekintzetan, Andoni Aretxabaleta pilotariari omenaldia egingo zaio urtarrilaren 14ean. Partidetarako sarrerak udaletxean daude salgai. Eskuz binakako txapelketak punta-puntako partida dakar Markina Xemenera. Sarrerak urtarrilaren 5etik aurrera lortu halko dira. Gabon giro betean murgildu da Markina Xemen. Hemen bebai merkatari elkartearen eskutik piztu dendak jaialdia eginda urten ere. Piztu dendak argazki lehiaketan 2 sari eman dira urten. Lehen saria Marisol Brizuelak jaso du. Bigarren saria Nora Azpirirentzat izan da. Olentzero eta Mari Domingik ez dute hutsik egin euren urteroko zitarekin. Abenduaren 24an, Xemeindik hasi dute kale jira eta goiko portalean opariak banatu dituzte. Atera beharko dezu, Urtarrilaren 8 arte Gabonetako barrakak izango dira herri biblioteka aurrean. Hemen bebai merkatari elkarteko saltokietan egindako erosketekin euro bateko deskontua lortu daiteke bidaia bakoitzean. Horrez gain, udalak eta guraso elkarteak tikiak banatu dituzte. Markina eta Xemein batu zirela 70 urte bete direla oroitzeko Felipe Amutxastegik udalari utzitako garai bateko argazkiekin 2023ko egutegiak landu ditu udalak. Udaletxean eta herri bibliotekan jaso daitezke. Udalaren izenean Gabon zoriontsuak eta urte barrion guzti-guztiontzat.